Kudeaketa aurreratuaren eredua bizirik dago, eta aldizkako berrikuspenak behar ditu inguruko joera eta kezka nagusiak txertatzeko. 2023an berrikusi eta eguneratu behar izan da eredua, eta bideo honetan aldaketa nagusiak aurkeztuko dizkizuegu. Azken eguneraketa hau kudeaketa aurreratuaren eredua berrikusteko batzordeak gidatu du. Jarduera sektore guztietako 20 pertsonak osatzen dute, baina hainbat gune eta erakunderen ekarpenak jaso ditugu, bereziki gure ebaluazio klubeko 100 pertsonenak. Aldaketa asko 2018ko aurreko edizioan sartu ziren kontzeptuak indartzearen ildotik joan dira. Beraz, berrikuntza garrantzitsuenak aztertuko ditugu, egitura aldaketak eta balorazio tauletako aldaketak batik bat. Goazen! Estrategia elementuan asmoa sartu da, erakundeen izaerari garrantzi handiagoa emateko. Azken helburua baita estrategiaren eta kudeaketaren funtsezko alderdi gisa erabili dadin. CDAs eta ikuspegiaz gain, asmoak enpresa kultura indartu bere balioekiko lotura handitu eta epeluzerako ikuspegia indartu dezake. Asmoa erakundea zertarako dagoen eusnorketan zentratu daiteke, eta CDA zer egiten den asmoa lortzeko. Ez da derrigorrezkoa, CDAren edo ikuspegiaren osagarri izan daiteke, edo hietan integratuta egon daiteke. Estrategiaren definizioarekin eta zehaztapenarekin lotutako funtsezko kontzeptu batzuen presentziare indartu da, hala nola lehiarako abantaia, bereizketa eta berrikuntzarako estrategia. 2018ko eguneratzean nabarmen indartu zen arriskuen kudeaketa, baina azken berrikuspen honetan egon daitezkeen arriskuen adibide gehiago sartu dira, eta horren kudeaketaren bitartean aukera ikuspegia indartu da. Etikak erakundetan hartzen diren erabakietan, produktu eta zerbitzuen, diseinuan eta biekin lotutako arriskuetan duen garrantziare finkatu da, printzipio etikoak hainbat elementutan sartuz. Azkenik, E3 eta E4 azpielementuen edukiak berrantolatu dira, estrategia kudeatzean jarraitu diren jardueren eta fasen sekuentziara egokitzeko. Estrategia komunikatzea eta eratzea E3an eta berrikustea eta eguneratzea E4an sartu dira. Bezeroaren kultura indartu eginda, bezeroaren esperientzia eta erakundearekin batera duen bidaia sartuz. Segmentazioa indartu da, eta ibilbidea eta bezeroarekiko elkarrekintza puntuak sartu dira. Bi azpielementuen edukia berrantolatu da. Hala, C2 azpielementua produktuak eta zerbitzuak berritzeko erabiliko da, eta C3an produktu eta zerbitzuen ohiko jarduera operatiboak sartuko dira. Gainera, C4 azpielementuari nola kudeatzen ditugun beste baliabide batzuk deitu zaio. Erakunde hornitzaileen kudeaketarekin batera beste baliabide askoren kudeaketare sartzen baita. Pertsonak atalean 2018ko berrikuspenean talentuaren eta motivazioaren kudeaketa nabarmen indartu zen. Berrikuspen honetan erakundetik irteteko prozesuan pertsonen kudeaketa sartu da. Pertsonen mugikortasun handiagorako eta belaunaldien arteko relebo prozesuen gero eta garrantzi handiagorako joera dela eta. Lan egiteko moduak kudeatzea ideia gehitu da, erakundeetan gertatzen diren egoeren anistasuna kontuan hartuta. Gainera, lan eta bizitza pertsonala uztartzeari dagokionez ikuspegi pertsonalizatuak bilatzera bultzatzen da, anistasuna kontuan hartuta. Bestalde, ekitatearen eta anistasunaren presentzia indartu da. 2018an berdintasunaren presentziari eta genero ikuspegiari buruz egindako azterketa sakonaren osagarri moduan. Gizarte elementua gizarte eta ingurumena izango da. E3an politiken koherentziaz eta integrazioaz hitz egiten denean ingurumen gizarte eta gobernantza politikak ere sartzen dira. Alderdi horiek gero eta presentzia eta lan handiagoa baitute erakundeetan. Gainera, konpromiso sozialarekin lotuta, garapen iraunkarroko helburuen erreferente garrantzitsu bat sartu da ere bai. Berrikuntzan zaintza kontzeptua sartu da, I1 eta I3an, informazioa biltzeari eta berrikuntza erronkak identifikatzeari buruzkoa. Emaitzetan, azken urteetan erakundek konparazioak bilatzen zituzten kudeaketarako, baina denbora asko behar izateaz gain konparazioiek nahiko behartuak ziren eta neurri handi batean ezinen oso erabilgarriak eta zioten ekarpen handirik egiten erakundearen kudeaketari. Konparazioen balio nagusiari berriro heltzeko, hau da, informazio horren izaera estrategikoa edo kudeaketa hobetzeko lortzen den ikaskuntza, emaitzak baloratzeko taula aldatu da, datu konparatiboak izateak duen garrantzia murriztuz, baina erakundeek beste batzuetatik ikas dezaten bultzatuz.